beste hainbat sermoi eta kartetan eta ikusten da ba, euskara benetan ez bakarrik teoria maila baizik erabiltzen ere bazekiela. Baina ba, esan bezala ba, bera baino gehiago gero ba, bere no, esan dezagun ikasoleak izan zirela gai gazteo bat zirela eta unbide zidan dut lagro eta barra gaio zaren dut lagro eta barra gaio zaren dut lagro eta barra gaio zaren dut lagro Kargadaz baizan erranriarra, mila zazpon edukua, eta handik bost urtera jai izan hori hartzen den, Sebastien eduku. Bi horiek izango dira bati bat, ez bakarrak, eh? Bati bat izango dira, darramen diren, ba, eskolak eta bere kultzada, gero mamituko dutena liburutan. Bat aliz beste dekizun ez, Kargadaz, eta mendigo ezin misiolari. Ez misiolari, ba, Afrikara, Sigera, ba, Xabierko Frantzisko bezala joan zirena bizi garrerik herri ibiltzen zirena Kargadaz bat ez ere Gipuzkoan da Bizkaian, horrek Bizkaia zer ez duzen batutan, eta Kargadaz, ba, bueno, asko egin kontu bat ikedo, Iruñan bizi izan urte askoan, eta zer dena barro berrieta eta Gipuzko berri batutan aritu zen misioera. Bueno, eta orduan, misiolari horiek askotan, hasiko dira, misioetan egindako predikoak eta sermoiak eta idazten. Eta Kargadazek esatea aterako, ba, ez usatzea ez dizkitutak jarri baina, bera bizitzela eta jesuitak egotzi aurretik, badak ez dira zazpiron, dizuetan zazpien kano zitu garrenak, ba, bere errein ikustietatik, bai, Europan eta bai Ameriketan da, ba, bota izituzte da, ba, zan behar arteko ba, urteetako gatazka bat, eta azkenean, ba, Eten zeuden euskalari inbertan, bai aguzien, bai loiolan ez ezik, bai gara gazan kolestiua, oinaten dira, bai Lekitio, Donostian, Bilbo, aio lekotan, bat zituzten, bat ez ere irakaskuntara dedikatzen zirelako, asuntura de bizu ez. Orduan, urte horietan, ba, hogei eta bost, hogei eta mar urteetan, ba, euskalasko hamar liburu argitaratu zituen, Kargadaz. Esan dut, ez da, orduan, zer egin errazi izaten euskarazko liburuak argitaratzea, ba, gaztoratik ez ezin, emendak eta beste mila gorabera, eta gero jakina, irakurrolegoa eretzelako oso zabala, eta jende asko betxekielako irakurtzen. Batutan, uste da baino jende gehiago zegoan, irakurtzen zekiena, baina guen. Orduan, batzu zabalagoa eta beste batzu txikiagoa, Zaila zen jaz, liburu, santu bizitek, badu liburu bitxi bat, Kargadazek, pixka, bastartzen dara bere oiko gehi errezu izate da, euskaren berri hona, da, larramen diren ideia, bere eskola, euskaraz azalduta. Oso do, liburu interesantia da, euskaren berri hona, eta hori, hemen zegoela publikatu zen. Beste batzuk, zailtasunak izan zituen bera bizitzan da, zailtasun ere bizitzan. Nolako liburu, baina Kargadaz oso zertan, hiru liburu, bera hemen hau zanbitartea, baina zazpiron da bertu zazpitik, eta baina zazpiron da ikut, bi bitartean bat adalek edipatu dut osan bihurtaren deozioa, eta gero beste bat publikatu zuen hainbat tomotan, nire guzti ez da hamik, hamabit tomotiki, edo beste bat hiru tomotan. Horra berazan, eh? Ezken dira dugu da bere sermuiek eta bere erakusaldiek eta... Beste asko argitaratzeko geratu ziren, mendik hanke hilen esan zutenea, bota zaituzten jartik persoan bat zituzten genia. Aita santuaren lurra aldetara horrentik, aita santuaren bat zituen itari, bera bezala estatu pontifizioa ezitzen zirenak, eta hauek Bolonia inguruan bukatu ziren, eta handi ziren Bolonia inguruan, bata, joan da bere lagun giru urtera, mendiburu, ba, pixka, beren duxeago, baina zazpiro da dago eta bian. Eta, ba, obra asko, ba, batzu gioran gelitu zirean, beste batzu behi italiak gara mandat abar, da, uindago urte batzu, eta bat txortunak argitaratu zituen, uindago eta bostu eta bar bat urte, baxe, bito onditan, mendiburu beste, hainbat, da. Kargadazenak ere ebretzik erremendian joan ziren batzu predizioak egiten eta beste batzu, ba, literatu gara esate bat ere
zainatzen bizitza hori, famatu hori mila behatzea da batean, zainatzen dut, argitara duza. Bueno, honekin esan dut gara, hor, kasuitak, egoztean, kamara botat zituztenean, badagoela eten bat, eten neko importantea. Eta lehen esatu baina, ba, ez zide bako bakarrik, beste jesuiten artean, ba, eta hoste bat, kanzan deko kuriosua, eta Patrizio Meaga, pelido, Irlanda arrazan jatorriz, eta berra, Meaga eta rakero, nigo, Donostia, Zarrean zazen, barnerketaria eta, eta honek asmatu zuen, bero mila adiz, garra, entu edo kantatu duzuen, ez da filosoforik, ez teologorik, eta nola egin neurri hartuko dio nik, gizan ondia, kere, ikusi ditu nik, bere mozkorra dezien, disimulaturik, no, gizan bia, kasu eta gure, bezkeien erantzen, eta beste retxea, gretzen izkantu da, kasu guztien pasio, ez dizela basotan, hori gara gondatik ganduena, arau behar zuen bestela, gamiz, nahiz da ikan aporan egon, salandokoak, o salandok, beretzen da hori du, ba, zeian, azaz eta talpako elkarte, ez da, eta zazuen, baina zer egiten, ba, baina zer horretu, baina gara gartan lehen dira eskotu da zer, eta arke beste bat sasun behar zizuta, oita azien jesuitak, eta ikustu zaila, zer da. Esan behar da, Gaztelo batek ere euskara sinatu zuela, larramenetik gramatika erabiletan, ez zuen dituti, baina ala, hainetik joz aita errezio, mazan, torrez ez da, salamak gara joatean, roma dago herri bat, ala ejos, ala ejos, jose mehaz aita errezio, eta ikasi honen zuen hainetik, gramatika erabiletzen, larramenetik gramatika, abertsu batu bat ditu, zein jarrak egitzen ari egin dako. Hor ba, badago eten bat, eta esan behartu da nahez da, hoxe, ba, mila zazpire ondor, irro eta sei zazpitik hau eta batik direnatik, mila soazioan arte, ez da ia euskarazko ligotik arbitrara eta dira euskarak. Baina zara jake, aurro gantzirelako, kasuita gantzirelako batetik, bestetik, ba, legeak zorroztu ez dut egin zirelako, eta gari baina bako medik, erauzpen bine oztopo gehiago jartzitzatako gaudio gravitatua ditzateko, nire dira horra bat. Ba... Hor... Bire horren dira. Zortan... Azken ehen honetan, ez da euskarazko lan garantzatzen publikatuko egoaldean, da, salgu ezpen bakarra ligura ikonara izatetik, Juan Antonio Urbilloza, Kristo Dutrin Berri ikarlea alako itzulten modulapen bada, edizio bada nire gugu izan zuena, o Francisco Tarrazen. Bueno, nien efektu ditatu du Francisco Tarren garantzia. Jesuitek asistako misionaritza bide honik jo jarraizpen anango diote eta dute askuan, luzaroan, Francisco Tarrak, da arantzuko baino gehiago, zaduzko misionarien komentuko. Zaduzko baino gehiago, zaduzko baino komentua, kontakta pareko kare luze hartan, eta, komentu, ura, ja, Hemezkoztiak emenderen erdi ingurutik horrela izan zen, ba, erririk arri ubiko ziren sermolaren misiolari haue prestatzeko. Eta, joten ziren gainera, eixo, ba, voluntari bat, eta, ba, zituzten bere meixuak, eta, ordan, ba, nia euskoki berezik ikasten zituzten, ba, naparra komestutenak, edo bizkira bera komestutenak, arabara, eta, ba, norma dago liburu lanbuneko kuriosua, eta liburu arrokiatzetakoa, zein herri ziren gara jarratan euskaldunak, Nafarroan da gara, gara honen zehar horretuna direnak, jakiteko Aragon dagoan herrean zein euskara zein gertzen, edo gitara. Gara Nafarroanko gordoniko hainbat eta hainbatera, gordon gantik euskaldunak ziren, bai gordon. Lizarra inguruan, eta iruñe inguruan, Aragon ezkain beste.
igo eta handik hasten dela ba alako itzulpen kaskar bat egiten latinetik eta aurrerantik euskarara bat ere prestatu gabe eta hartuta dagoela nola beko entzunera gora igo eta pulputotik ere zuten jautitzen eta botatzen bat esatzen ez da, benetan batxarri da zarrupuzko metela jartzen du zarrupuzko komentuko frantizkora hori gila bai zaitzen direla gehiago eta kontua da, hauek herririk herri bilizia da misioetan, baina ez zuten orduan behintzat libururik publikatu. Bazan beste, oinete da Laita Palacios Francisco Martín de Zeta, Padre Caminos ez bezitera, ba, herririk herri bilizia dago, eta horrek jazten zituen esatzen dut, baina asko dut, erdera bila euskasen baditu, eta argitaratu gara dut, bila euskasen baditu, gara jokan jatzen. Haren ikasle, ez zetariko bat zen bat, horrein erratuko zen dut, eta Anibarro, gara jatzen gozen beha, arrati horra, hori asko diriko da. Bueno, kontua da, giroa hau da, eta mila, esan dut bezala, zazpidon dara YouTube eta zazpidon ingurotatik, mila ez da sortzen arte ez da liburu ia bakar bat argitaratzen egon eskolarien, eta eskolarien zago bat bai, hau ubilo zena kenduta. Ubilo zena zen amazako zebrea eta argitzen zen ondakoa eta dago zena egin dut esko. Bueno, kamila zazpidon dara ateratzean, iruta, azten denean edo lertu hori duzuena, lehen dik ere, bazetu zen. Hoi hartzen da, Frantzia aldetik, eta hande Frantziko ikeria zaula, eta industrazio zaula, eta hemen ere, industrazio izan zuen ere eragintxua, bat ez ere, azkuntiko zanduntxoen artean, lehen ikatu da altuna, edo lehen florida, eta bat. Baina, bueno, eta esan berra, euskara ere, tokitxoak eman ziotelan enberreako seminarioan, da bere Peñafore egin zitean bere gozatxoak, ba, zera, Pilborotxo Murrado, eta gero azkritiko kantor eta azkritiko berreko. Eta, bueno, horre gontzan, azkritatzen iztegi, eta baina horre perretu zan, batez ere Peñafore da hilda gero, gunibera. Eta, hain urrutitxan bat, ikusten ziren ideia berri eta batzutan beldurgarria bat ez ere abizientza eta misionari dintza eta jarrientza, mamut arrisko hori zer gertatzen da etxerat egiten dela. Ibar eskolaren ez dara esanik ez, eta ego euskalerri gara da, lehen egipatu da, eta egon abetan behin da berriro entu duzen, konbentzio gerraren bitartez. Eta konbentzio gerran, Gero eta hamairu amalago amagoztut horietan, baina muga pasatu eta bagizu bat ikuzko egia osoa, oso horrek ez, baina tegiko zergatik, baina oinetik etxian sartu dara, berreran da arrasatu, bai. Horren esan zara, antzizko margenean mirari izan zara, baina gero Napoleon eta ezaren egin zen mirari. Baina gara, horra honetan, ba, oinetik egin osoa, eta oinetik zertan, ez zara bai digi guzu, oinetik, baina gaur eguneko Gipuzkoako provintzia izango zen hirugarren herri, ez dago zen Donostia eta Tolosa eta ondoren oinetik izango zen. Oinetik izango zen, ba, 6 mila, 5 mila, 6 mila bezala honetik, da mila esteiak egin eta hor. Eta hor da, ba, hau, aldaketa hori, ba, urruti ikusten zen da, bertaratu egiten da, etxeratu egiten da, eta izango ditu, ba, bere ondorioak eta batzutan batzan, orduko jendeak eta. Batez ere, ba, ise, bi gerrate horien erdia gortan, eta konpake aldi bat, baina komentzio berran, Ego Euskarriko lurralde gehienetan, zirela, edo, azio bat dugu dago, ikusi dugu jo gaso hartu gorra bat kuriosoa, ba, nola egizaren doroste batuk, frantzesean gandik igirzi batak beste. Arabarek, gaztizan egizi ziren momentu batian, Eta gara gero, Basileak dukuna eta egiten denean, bakia sortzen da, eta mila zazpilita dago eta maoz ditorrea, mila sortzio eta sortzio arte, hor badaldea dago zer bat. Zueten moduko,
Kontu doki behar da horren ematen da da fenomen bat baina hori. Iparraldeko hain bat iritar eta bezan egualdera iesek, eliz ditzuna bereziki, ba, ez zuen horre refraktario bereziola batzuk, ba, ia bete dutenean, ba, ba, un hartu behar dela, ba, ia kleroen antolamentu berria batzuk, ba, un hartu egiten dute eta jarretzen dute behin postutan, eta hori un hartu ez dute da, ba, bere lan postu dugu kabe egiten dut, eta asko eta etorriko dut egun eskolarea. Hoi artean zenbait eskoli dut zelera etorriko zer txikiko da. Beste abeste, Martin Dualde, gero meditazioan handiak mila sortziron da behatzian edo publikatuko dituena, Andres Baratzia ere etorri zen, Salvat Monlo, Monlo hori, ba, izango da, esoriko kuriosu dira. Oso ezaguna, ez ezaguna zen hau, Lafitteko hende lortu batzuk bere biografia lagur bat eta bere poemak publikatu zituen arte. Eta hau izan zen, kontra jarri zen da, eta beha zegoen bardu zen, arroz bat egizu hor, bat jolatik nola beste horria beskoitze eta ingurotan dagoen erretxo bat, orte egon dira zera, eta orte egon zen beste apitzarekin, beste azan bai da, konstituzioan altekoa eta bera ez, alde egin gara esan zuen dara, atratze ditu, handoa, paiz komenta horri zeneko baten kontra. Eta baina, hortik aparte, beste egin bat lan ere bat zitu, eta haurek asko etorriko dira, eta hosti ingurura, eta hor oi hartzu lagunan ingurura hartzen, eta bera alda kokatuko dira. Ba, mugatik urrutik gabe, eta hor, ba, ba, urterik latzenak eta beronak igaro arte, ba, eta konezio eta hemen egon gori. Beraz, hemen ditugu, ba, bai, dualde, eta hain ezaguna ez den bestari Jean Rouen Donibane Loitzulekoa. Jean Rouenen behar bat eman di dizkizuen beste bersoia izan ditzizki horrena. Ez da, seguro baina baditu beste berso bat. Bueno, hori batetik, Iparraldetik ona etorriko dira, bestetik, hemendik Iparralde bere jendea joan gola edo eraman egin dute, adibidez, Añibarro, lehen aipatu dugun, misiolari Frantzisko Tarra, komentu eta izan ziren, batzuk dutxu ziren zarauten, eta hori eraman zituzten behar eta beste bi, Baionara. Eta hori zuten preso, bueno, bakia ba, siretu zen arte, ba, hiri bete batzuk lan egon zen. Juan Batista egurre famatu astea zu barretorean, eta egin zuen hori izan, ba, Gipuzkoak, orduan, Debarroak kenduta, beste, Gipuzkoak egin zen, Iruñeko ariz barrutikoa. Eta, apizpikoa zegoen, Iruñean. Eta zeuden bi hartapesteko, hartipesteko negozi. Eta bat zegoen, handi eta txikia. Osa, asteasu gorretu dut izateaz gain, hartipeste negozi dituzko. Eta, osa, gara hiko bat da. Han bat izan gerren. Hau, konbentzio garran ere, ba, beldurrez edo, oinati eto horretan, ba. Eta, oinati ez zero sartu eta hane hau zade, eta badago alako guaneko horri bat izanren arte dira. Gero, ikusi gero, mila sortzen dut igorrea, hasiko dira, idazten ez ezik argitaratzen dira. Hori gorri mozera, puntu ikusi gero. Garaian, hori mila sortzen da sortziti, mila sortzen da bairro bitartean, hor da, ba, egizela Espainiako IR-en gozoa berengatu zutela, emberadoren tropek, lehen urteetan, nahi ez dekin azken erotuko galtzen galtzen joan eta mila sortzen da mehidu, gaztizko eta donostieko eta... Bona, eta askotan ez zizpatzen bera nire gontzen beste burka bat, berako zuia rapatzeko, gontzen azken erotuko momentuan, San Martzio hori batzen da eta zean bera bera bera. Bona, kontua da, orduan egoera, komentuak eta berriz usku ziren, parrokiak ez, eta komentuak izako behinak, emakumeak ez. Eta erbizu oso sakabatu dara izan ziren, batutan ere herrira, beste dago eta, ahantzazu ere itxe egin zen, lortu zuten momentu batean, ba, lau bostarelo segik editzen bertako agoniatik erra zirenak, baina gero,
beste programarrera haiek ere bota izituzten, baina ez zaila ez zutu bitara, ez zon horain gara izituzten Monmedi izeneko herri bat horrean Luxemburgo ondoko mugan dagoen herri bat egin eta non ziren ba, gerra bukatu zen arte. Beste idazle batzuk, momentu honetan ere, ba, haini gara kaurek ere batean terrestri ditzen. Eta problema da riega famatua, Fray Bartolomé Santa Teresa ordena barruen izenarekin ezagutu izan zena, hau dezan, misiolari famatua, Karmel Darra, Uzkitarra, Etxe Horri Jaiba, Martina Onduan, haure atxinotu egiten dute, eta Bilbora erama, ma, kao, asko zira moixo ezan morariak eta misiolariak eta mano, jendaren gara eragin handia zutelako. Eta preso eramaten dute Bilbora, eta salaketaniko gorra ditu. Gero, libra uzten dute, baina aitortzak entzutea eta sagoi egitea debekatu zioten eta gero gantzatu bere herrianen ba, apaitzak etxean ego, gara dukatu zen arte. Gero gara hortzen duen, ba, Martínez komentu, Hernandaren komentu, jartzea. Jose Jose Etxeberri hau oiartu horra zen, hau da misionari Francisco Tarra, Euskarazko kolegiokoa, hau ere Frantzia deportatu zuten, pulpituan Jose Bonaparte erregera aldeko menpekotasuna aldarrik eta nahi izan ez zuelako. Orduan bat, ba, apaizak eta zehaztuzten, ba, erregera alde txegin behar da, erregera alde eta, ba, bukatu izan behar duzu, zizien, nuko horre, eta alde hartu dutatik. Hau ere, ba, bai da ematen duten. Lehen, aipatu dugu Juan Batista Agirre, astea zua da ere, honek ere hau txutun deportatu, baina, problema izan dituen, mila sortzen da, amairuan frantzesek berak ikotatzen bala zabitu zutelako Berlonean. Eta arrezkero behar barri gelditu zen, dek ere ezin bere jarriotik atera, eta gero utzi egin zion, azte berzen dugu zizatari. Oso duzu da, ba, Euskal Literaturen historian agertzen zaizki egon zera, bat ikan, ba, momentu honetan, ba, gora gara asko dituztera. Ba, politika aldetik eta bizarretik. Bueno, bi gara egitea, bueno, gero mila sortzion da horra nolazta masiktik horrela, beste erabatzeko agatzea betorik dira, baina frantzesa egin batez ere, hau. Eragin izango du. Una, batez ere mila sortzionetik aurrera nabaritzen da hori. Kanpotik, ba, Euskal Gizartari eta batez ere, Elizari, eta horrelizu subiek, torri zitzaioan, ba, erantziari, nolabait, aurre egin nahian, ya está mucho teórico va, vamos a ver si está haciendo algo, va a tal vez se acabar, va a decir, ya, no es práctico hacer, el es que son de contraer a su antrópico premia la ría, pues en dicho lugar. Va, el es que arruan, pequeña, baina baita el es que te compararé, eta arruan, va, comunidad y dastea, eta algo animada, ambiental sea. Tarda la caribe, berezia dago, menderen asigera, bi aldi horien tartea, euskarari daukionez. Apologistak ez dira orduk asmazioa, apologistak ez da Sipota eta Txale eta Laramendi bera eta hor badira, aurretik ere apologistak noski, baina momentu honetan indarra hartuko dute, adibidez, Astarroa. Astarroa dut langarra, baina zubi anai izan zirela, bata jendera zientzen zuena eta gramatika eta apologia da bar, eta bestea, Rallea, Francisco Barra, zerrako liburu ez izuna. Eta zan, Pedro, eta zan zen Pedro Pablo. Pablo Pedro Astarroa hau, mogele bera, Juan Antonio ere, euskarri buruzko apologia egingo dituzte, eta ikerketareke arkitaragoko dituzte. Bestalde, momentu hartan, bai gizte oso personaia importante bat euskarri historian, Eskola erreatu zintzaigula, Wilhelm von Humboldt Prusiara. Egin zuen, Humboldt bi, zinan famatu da bi egadodean Berlingo Universitateko atean, eta Wilhelm, Guillem, eta bestea Alexander, Ameriketan ibilizara, eta bar. Dardor, honek bi etorri aldi, bi bidaia egin zituen Wilhelmek, mila zazpiron da eta behatzen batan, denbara bastatu zuen, mila sortziron da batean bigarna. Euskal Herrin batean eta beste egin izan. Eta,
tratu izan zuen, hemen jende egin, bai, Juan Antonio Mogalekin, jende egin Pedro Astarroarekin. Bai, eta, nintela, arte bat zuen, ba, nintela, eta zamera arkitu den erarako dutun bat, erro, komatista arxiboan, eta nabertzen da, Humboldtan, Astarroaren gana joate zala goizean, goiz, eta zutu igatzen zala, entzuten, hori kontatzen dut, Astarroaren joa batek, las excelentes y las felices de las cuentas, lo que matan a ese término, ¿eh? Eta, egun guztian, da, ez ne baso batero bakarik egiten zela, basoka bat ez ne, eta anaten zela, ba, bere sekretu guztiak bere garatzen da garratzen. Baina ez du, baina bat ez du. Baina, den dela etxion kontatu zertik, aditzaren katramele guztiak, ba, etxizio kontatu lako bezen. Sekretu txero bat ez duela. Bueno, kontu da, gero, Humboldtek idatzi zuela alemanez hainbat gauza euskarari buruz, eta nolabait euskara moda jarri zuela Europa, izan zan ere euskarari esan dezagun, bat ere meretzik arremean edo nintzen beste hain dara, ba, ba, meiz eta bona parte eta beste mila, ezta? Baina, lehenko izan guztan Humboldtak. Momentu txoa da, ezta? Humboldt ekarri dut ona beste arrazi bat egiten, Humboldt oso euskaltzalea eta izan arren, gero, ez dago dudarik, euskararen egoera, ikusten zen edo euskararen batez ere, baliko... Basaten dut, berrega merdea, ez dena asko egiten dela, ez da egin. Ka, norek egin hitz egiten zuen, bera, hori kontrarko erako da, ez da. Ez da egin. Hoi dela, berrega marrute, berrega asko egiten bat edo, ez da, bera. Eta, ez da, berrega asko egiten dut, eta gaztizia bila denak, dala, koma, kontatzen dut. Eta, bueno. Eta, hori, etorkizuna, egun urteako bizitza bat egin euskarari. Zorian ez dut zunez notu, baina ja, berro urte eta berro urte apiko basatu dira, eta hori nire bingo dezta, baina bueno. Eta hori, ba, ez, ba, kontra egon nik, bizik. Eta, dena da, ba, moda jarri zuela egia, moda nire bentsat, ez den dut arazi zuela, ba, universitetan, eta, ba, ba, Humboldtek izan zuen kontaktua, ba, ba, zeko, Alemaniako, nire, aipatu, zer bat, Goethe, Schiller, Winckelmann, Spengler, nahi hori ditanak ziren jarrenak dira, bai hori ditanak zuten kontaktu bat. Bueno, baina, egualdean, hiru hamarkadetan, ia euskarazko liburuak publikaturik gabe egon ondoren, Bizkaian naiz Gipuzkoan, idazteari egiten diote eta aldan neurrian argitaratzeari. Izateko zabazan idaztea, eta euskararen esan dugu zela publikatu da gali izatea. Banako batzuk, eliburu banako batzuk urte hauetan, beraz, mila sortziron di mila eta sortziron sortzi bitartza horretan, imprimatuko dira, eta beste asko urren gomarkaetan edo eta asko esberan dugu. Osa, idatzi idatzi asko egiten dira, inbenderen hasieran, badako horako, behar bat, premio bat sentitzen da, nahi bat, zer egin behar bat dago hemen, ez da, jango bat ikusten dago. Kontra nuke bera, ez da asko, baina. Horrek, gotan dugu dutetan, eko ekosita, baina, dixen. Juan Antonio Mogel eberak, Mogel bat ez osaba ez ezik, ba, bere, beste bi hilo bat ez ezikera, Vicente Mogel, euskasi nesten da lehen egon ezaguna, eta Juan José Mogel, hane jarra. Honek, Juan Antonio Mogel egarbitan atu du, Konfesio eta Komuniko Sakramento lehen egin eta kasteak adotipuzkeraz, eta emigero, publikotero Konfesio nioena bizkaietaz. Eta baita ere, ba, dirudi deskonkolten eraginez edadarek gomendatuta edo, egiten du persoen bat egin gara, bariz arengaz ilorazioen, erdia ba, itzaldi klasiko, atzizen horren nak, edo, demostren ez, eta alako jendearen itzaldi klasikoaren itzulpera. Eta, hau ere, ba, kostuko izan, mila sortzioen nena, mila sortzioen da bilen, eta mila sortzioen da ituen. Bueno, kontan hau, bi, kompon, mila sortzioen da lauan egiten dara. Osa, bete, azken dugurte, eta. Bueno, ikusi bat dagoenez, Mogelek, Juan Antonio, beste hainbat gauza idatzitxea zezuken, baina argitaratu gara gelitzu zegera. Lehena, ikotu du hau, nahiz da urte askoan aurrera komisioa gara izan, astun daia
hau ere kaleratzen gozen. Eskubiburu eta bere egunean go zein jozen zer egina. Hau libro klasiko bertu zen, eta beste alore sorta espirituela eta proposito santo. Hau da, lehen aipatu du hor aita palazio zer bi liburu bat egin. Ba, bere maizu dela omenezio. Baina sortzen da, bilan da iduan. Eta, haini baren lan, asupak ikaratu bidea, gero batu goi gara mendean. Agirre, nena, azte asuko, astrologi famatu, honek ere lortzen du, liburu, baia klasikoa, momentu honetan lideratzea, konfesio eta komuniko sakramento baino gara kasteko zuen zer behia, baina ez dira asko hartatzen. Eta, behar ba, obara interesgarri eta momentu honetan, argitaratutuko hartan da, bizetan mogoren, ba, ipu jona. Hauren, etzupen, moldapen bada, ba, bueno, batetik gai ez da, errituzua, da, esoporen gari lan adio batez ere. Jose Antonio Osabak, ba, lagundu honetazion, baina gero, ba, egiteko gai batu du, Bizenta jarretuko du, Bilbo Bizidea daia, bat bersoak idazten eta abar, bero mila eskurtzio dago egin, dago eta batean dago egin, eta tretzen adako kanta papare batzuk eta gabon kanta batzuk eta han parte hartuko du Bizenta Mogarik ez kondut da gero ere. Bai. Bueno, eta ari bagarri dago isi, ba, oso gaztetan, emakume izanik, hau ere ditu ziren nuen bai, bai, umezurtz eta osabaren etxean hasi ziren. Eta hori, ba, osaba, hasi horretan, ba, Juan Joseri, ba, latinia ikasten eta frantzesa eta izentatzen ezin dut horrek, bai, hori baita behi zehatik ez, ah, gura duzun, eta hasi ba, aski hori ez, behi zenta, latinia ikasten, bai, itutziko, eta esatzen dut frantzesa, ikasi zuten dut gero barkan agertzen dut basunak bat, iparraldekoa, bena barrokoa, pentsatzen da, gure ere hile zein dut apaiz bat zer da, eta han egun zela markinan mogoren etxea. Eta horren, ba, lagundu alde edo, ba, frantzeso klasek egin zizkiola konkursuri eta bizitari. Horren, ba, ikasi zuten, ba, bat inizte zi frantzesan ere. Bueno, nahi gozta, ba, zera da, ba, gozta, aipa garria urte horietan, eta bi urte zituen zer, bizentak eta erdi ikuskera idatita hori ikoi ona horiek, ona. Beraz, bagazarrak, eta ebre, beste asko, jau, gerran koran, nik ez dut aurkitu, hemen, iparra eskolarien bai, baina sortitik amelura liburuk argitaratzen denik. Ba, egiten, ja, egoera oso garria delako, ez egon korra, eta beste hainba gauza, eta hor da, ba, hor, gerran koran, baina, ura bukatu bezain aster, ia, argitaratu dira, morosia bat. Ba, lehen, egibatu dugu Bartolome Badaria da horrek, ba, nire lanea oso entzuten txuena, razalata txuena, euskara lezitzako horrek eta dantzen horrezko gatzu zindua. Esan, dantzen kontrako, ba, lehen zua polekio eta bat egon zela. Eta paratioz kontra zegoen, haure bai, jakina, jari Bartolome, alde zelon bakarra jakina ditu eta zan. Ditu eta dantzaria, eta dantzaria goxu izatakoa, eta dago eta dantzaria buruzko, gipuzko dantzaria ditu duena, eta, bueno, nire eta oso, nireko tipo berezitza anarkoa zen, eta hippie hori, gara hartarako, eta ofizio eskotiko bizona, eta baina hauek misurak normalean kontratu. Liberal xamarra dena, mendiurre kontra da, bai, larramendik, larramendik alderdeotatik zeba, pixten zabala, dantzen asuntuan. Hor, lan oso interesgar bat egin zuen, norbitik interesgar bat egin zain dut nahi hori, hoxin bidea horrek atara zuen, nahi bat egin behar tesi zer bat zuen, nire bat egin zuen, hor oso albolari interesantia da, ze polemik egin zuen, baina eso, polemik egin zuen, dantzen eskotak. Orduan, honek, publikatzen dut, amasaiak eta amazazpian, arkadia erakasteak ikaski izan dut, ikaski izan dut, eta nadia erlizioaren inguruko lanak. Iru tomotan, erologiak eta publikatzen dut, amasen, amazazpi, beretzen. Horrek esan dut, horrek industrien prestatu eta egon zirela. Egoera politiko, ekonomiko edo baimena dut ikertzen dut, horrexak gero hori aldatzen denean, hor badatu horrek hori gura lan bat. Pedro Astarroa, apologistaren lezen dut nahian, ba, urteko domekak guzti xietarako berbaldi
izan zen, bai, frantzesen kontra gabila da horietako bat, gero, ba, militarkarra egitzula, ba, jauri egitzela den egiko eta zuen, jauri egitea, ba, jauri egin nahi zuen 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 balakarra egitu maz, ikasten, baina, gabilean, bat nahi zuen zuen zuen, hartaia, zuen balakarra egitea, zaila, ikastea bat zuen. Bat zuen balakarra egin zuen, karrera militarra, ba, jauri egitea, bai, jauri egitea, azken, azken egitea, nire gokaristan, alkarren kontra egitea. Horre esan dugu, azta dugu honek, Juan Jose Mora, zentren neba, honek egin zuen, bastarritaren dekezalentzako eskolia eta bastarritaren txeko eskolia bezala da digarra edizioa nintzen. Hau digarra edizio duzua, hamene txeko eskolia guena, bastarritaren handi gutu bat otara gartu zela, Juan Jose Mora. Eta hori amaseian, daia hogeian, egunerako horrela hon eta erreko bat meza santura ondo entzuteko. Hau zea, pixka bat, esautzen duzu laborantzako liburu hori gozunena. Ba, hane, laborantzako liburu hori agertzen da, ba, elkarrezketa moen, eta damanak eta zer hori bestek bidezak, eta jakintzuak ere gozun dago, bat bat bat. Hemen behar antzeko zer hori da, elkarrezketa gisa egin dako zea. Eta da, ba, etxeko lana behar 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 bat zera terroriztio behar behar nola ikasi behar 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 eta kristal batek nola jokabia eta jokamendu izan behar behar lehen haibatu da mestela josekotze etxe horreia misilaria honek edo publikatzen dut egozizko bizitareko sorrera mila esportzio da eta batean eta esakatu zazen nahi hau zen sarrera, sarrera, osan da, entrokazioa nire da gota, joan itzultena, sarri zen. Ongi bizitzeko eta ongi hitzeko laguntza hori edo, ongi hitzeko bat egizu, eta tarta segiretzen zuen, eta egun txer hitzeko gidea, eh? Eta, zarrera, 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 zar